Algebra. Beno, gai honetan, iaz ikusitakoa birpasatu eta pixkatxo bat sakonduko dugu, bai? Orduan, landuko ditugu monomioak, polinomioak, eta gero berdintza dauzkaten espresioak, identitateak eta ekuazioak, bai? Baina, joan gaitezen apurka-apurka. Tutorial honetan, polinomioen arteko oinarrizko eragiketak landuko ditugu, bale? Orduan, lehenik eta behin, monomio bat zer den bergogoratuko dugu. Bai, monomio bat, honelako espresio bat da, bai, letrak eta zenbakiak biderkatuta agertzen direnean, bai, elkarren artean biderkatuz, monomio bat osatzen dute, bai. Eta monomio honetan osagaiak izango lirateke zenbakizko zatia koefizientea da, bai, eta gero genuke letrazko zati bat, bai, letrazko atala, eta monomioak ere, monomio bakoitzak maila bat dauka. Kasu honetan, monomio honen maila 3 da, bai, daukagulako A letra, eta gero biderekiz ez x berbi, beraz, bat, bi, 3, 3. mailako monomio bat litzateke. Orduan, goazen ikustera, ze adierazpen algebraiko ezberdin ikusiko ditugun, bai? Orduan, esan dugun bezala, monomioak ikusiko ditugu, bai? Letras eta zenbakiz osatutako biderkadura hauek, bai? Adibidez, 7x berri 3, edo -3 biren x, edo lau pi r berbi, hauze dela esferaren azalera, bale? Gero, ikusiko ditugu ere polinomioak. Polinomioak zer dira? Badira, hainbat monomio, elkarren artean gehitzen, kentzen edo agertzen direnean, bai? Adibidez, 5x berri 3, gehi x berri ken 11. Hauze polinomio bat litzateke, bai? Hemen agertzen da beste adibide bat, zilindroaren azalera totala adierazten duena, bai? Gero, baditugu ere beste adierazpen algebraiko batzuk, berdin ikurra agertzen zaizkigun horiek, bai? Orduan, hauen artean edukiko ditugu identitateak. Adibidez, hemen agertzen zaigun, hau bai, 5 bider x gehi 4 berdin 5x gehi 20. Bai, zergaitik identitate bada, hemen berdintzaren eskerreko zatia, bai, edukita eskumakoa lortzen baitugu eskerrekoa eraginda esan nahi dut, adibidez, 5 hau biderkatzen nahi dionez x eta 4ari, bai egiten dugu biderketa ez, 5 bider x, 5x, eta 5 bider 4 gehi 20, bai, 20. Beraz, berdintasunaren bigarren atala lehenengoaren eraginez lortzen da, bai. Eta eukiko genituen ere ekuazioak, adibidez, 5 lehenko espresio berdina eskerraldean, bider x gehi 4, berdin x gehi 44. Kasu honetan, berdintzaren atal bat eta bestea, bai, ez dira lortzen bata besteari eraginez, eta hauxe bakarrik beteko litzateke xen balio konkretu batentzako, bai, kasu honetan x berdin 6 baldin bada, betetzen da eskerreko berdintza eskumakoa dela, bai. Balore hau lortzen dugu, dakiogun moduan ekuazioetan, x askatuz, bai. Bale, hauek lirateke ekuazioak. Ben, orduan, goazen oinarrizko eragiketak ikustera, bale. Batuketak enketak. Batuketak eta kenketak egiteko monomioen artean, letrazko zati bera duen monomioak bakarrik batu edo kendu daitezke. Monomioen koefizienteen batuketak enketak egin, eta letrazko zatia berdin geratzen da. Adibidez, ni balin baduk 7x ber 5 gehi 11x ber 5, letrazko zatia x ber 5 denez bietan, letrazko zatia berdin utziko dugu, eta koefizienteak 7 gehi 11 batuz, 18 x ber 5 edukiko genuke. Beste adibidetxo bat, hemen letrazko zatia ezberdinak agertzen dira, bai, x eta x ber 2. Bai, batzutan x eta beste monomio batzutan x berri. Hau batzeko, letrazko zati berdina dutenen artean eragingo ditugu, ni gustatzen zait astea mailarik altuena dutenekin, horrela gero emaitzan polinomioa ordenatuta geratzen zego. Kasu honetan, mailarik altuena x ber 2 litzateke, beraz, x ber 2 dutenak 3x ber 2 ken x ber 2, koefizienteak eraginez, 3 ken bat, 2x ber 2, eta gero x letrazko zatia dutenen artean eragingo ditut, bai, eta batuketak enketa horiek ematen didate gehi bederatzi x, bai? Bale, orduan, batu edo kentzeko letrazko zatia berdina izan behar da. Bale, biderketak. Kasu honetan biderketetan koefizienteekin eta letrazko zati bakoitza bere antzekoekin biderkatzen da. Adibidez, hemen daukagun monomio hauetan, bai, koefizienteekin 3 bider 5, 15, letrazko zati antzekoak, x, hemen daukat hemen ere bai, x ber 2, x-arekin biderkatuz x ber 3, a daukat hemen beste a bat, a ber 2,
B bakarrik daukat hemen, B geratzen da, eta C hau C, bale? Hau litzateke biderketa egiteko modua. Eta gero, egoen dituzke zatiketak. Hemen, ere, koefizientekin eta letrazko zati bakoitza bere antzekoekin zatitzen da. Biderkatu beharrean, zatitu orduan, zenbakiekin. 3, 6-ren, hau zatitzen, simplifikatu dezakegu, eta geratuko litzaiguke bat biren, bai, goian eta behan zati 3 egin da. Gero, letrazko zatia x-ena, x ber 5 baldin badukat goian, eta x ber 2 behan, bai, geratzen zaizkit x ber 3 goian, bai. Goian nituen 5, behan 2, 3 goian geratzen dira. Ai, barkatu. Pasa naiz. Eta i, kasu honetan i, zati i, simplifikatuko lirateke beraien artean eta desagertzen da, bai? Bale, polinomioak. Polinomioa, bi monomioen edo gehiago batzea da, bai? Osatzen duten monomioetako bakoitzari gai esaten zaio. Bueno, ikusi dugu. Batuketak eta kenketak, denbagore mante digutela a polinomioa, 6x ber 2 eta b polinomioa, bai? Hauze. Orduan, egingo dugu kenketa kasu honetan A, ken B. Bai, horretarako bi eratan egin daiteke hau. Hau da lehenengo era. Goian jartzen dugu A polinomioa, bai, mailaka ordenatuta, x ber 2, gero x, vale, ordenatuta handinetik txikienera, eta B-koa be bai ordenatuta. Jarriko dugu bean. Bai, baina, kasu honetan x ber 3, x ber 2, eta gero x-ik ez daukadanez, hor utxune utxiko dut, eta gero gaiazkea, bai. Eta ez hori bakarrik, kenketa denez, B polinomioari, ken B egiteko, B polinomioari ikur guztiak aldatu dizkiot, bai, x ber 3 minus x ber 3 jarri dut, bai, ikurrak aldatuta. Zertarako, orain, kenketa egin beharren, batuketa egiten, lortzen dudalako kenketa, bai. Eta batuketa normalean, errazago egiten zaigunez, B-ko polinomioari aldatu diot ikurra, eta orain batuketa egiten dut. Bat gehi 11 minus lau x gehi 0 minus lau x, 6x ber 2, ken 2x ber 2, eta honela lortuko nuke, bi polinomioien arteko kenketa. Hau litzateke erabat, baina beste erabatean ere egin daiteke zuzenen, bai. Kasu honetan, polinomioak bat bestearen atzetik jartzen dugu, a polinomioa ken kontuz honekin parentesi artean b polinomioa, zeren minus honek b polinomio osoari eragingo dio, orda lehenengo hau ikurrak aldatuko ditut parentesiak entzeko, eta geratuko litzaidake b polinomio osoa ikurrak aldatuta, eta orain lehen ikusi dugun bezala aurreko diapositiban, letrazko zati berdina dutenak eragingo ditut. Bai, maila altuenetik txikienera, orda maila altuena hemen, minus x ber 3, bai, x ber 2, 6x ber 2, ken 2x ber 2, lau x ber 2, minus lau x, bakarra denez minus lau x, eta bat gehi 11, bai. Hau litzateke, bigarrenera, eta nik uste dut gehien erabiliko duguna hau izango dela, bale, hemendik aurrera. Bale. Biderketak, polinomioen arteko biderketak. Temagun, kasu honetan ematen digutela, p polinomioa eta q polinomioa, hau bai. Hau ere, bi eratan egiten daiteke, bata bestearen azpian jartzen, lehen ikusi dugun bezala, orduan jartzen dugu p polinomioa goian, mailaren bat falta bazaio utxunea utxita, bai, x ber 3, x ber 2, x-ik ez daukanez utxunea eta gaiazkea. Eta behan ere, beko polinomioa ere idazten dugu, bai. Eta azten gara, beko polinomioko zen gai bakoitza, goiko polinomio osoarekin biderkatzen. Bai, kasu honetan, lehenengo gaia, minus 3, bai, biderkatuko dugu goiko polinomio osoarekin. Minus 3 bider minus bat, plus 3, minus 3 bider 0, kasu honetan hemen utxunea, minus 3 bider minus 2x ber 2, 6x ber 2, minus 3 bider bost x ber 3, minus 15 x ber 3, eta berdin bigarren gaiarekin. Bigarren gaia 6x, hau biderkatuko dugu goiko polinomio osoarekin, eta behan jarriko ditugu letrazko zati antzekoa dutenak lerrokatuta, bai. Eta gero besterik gabe batuketa eginda, lortzen dugu biderketa. Baina, badago bestera bat, eta nik uste dut ere dela gehien erabiliko duguna, dela polinomio bat bata bestearen aldamenean jarri, eta biderketa egiteko lehenengo polinomioaren gai bakoitza biderkatuko dut bigarren polinomio osoarekin. Adibidez, 2x ber 2, biderkatuko dut bider 3x, eta biderkatuko dut 2x ber 2 ere bider lau. Eta gero beste gaia, bigarren gaia, minus bat, berdin biderkatuko dut lehenengo gaia, eta bigarren gaiarekin, eta honek ematen dit, 2x ber 2 bider 3x, 6x ber 3, gero 2x ber 2 berriro bider lau, 8x ber 2, orain bigarren gaia, minus bat, bider 3x, minus 3x, eta minus bat, bider lau,
minus lau. Hau litzateke bigarren era, bai? Eta gehien erabiliko duguna. Vale. Gero ditugu biderkadura nabarmenak, iaz ikusi zen dituzten biderkadura berezi batzuk, bai? Baturaren karratua, kenduraren karratua eta batura biderkendura, bai? Formula hauek dira, bai? Hauek ikasi behar ditugu eta erabiliko ditugu aurrerantzean askotan, bai? Orduan hauek ondo ikasi eta ikusiko dugu nola aplikatzen diren eta klasean, bale? Lasai. Bueno, eta azkenengo eragiketa polinomioen artean zatiketa dira, bai? Zatiketak iaz ezen duten ikusi, bai? Eta nik uste dut aurtengo gauza berri bat dela. Orduan, nola egiten diren zatiketa? Bueno, jartzen dugu P polinomio bat daukagu, zati Q polinomio, bai? Jartzen dugu P polinomioa, bai? Maila guztiak, onditik txikira ordenatuta, eta mailaren bat falta bazaio, utxunea utxita. Kasu honetan, x berlau, x berriru, x berbirik ez dagoenez utxunea, hemen daukat x eta gai askea, bai? Eta gero zati, beste polinomioa, bai? Q polinomioa. Vale, eta nola egiten dut orain zatiketa. Orduan, nik lortu behar dut lehenengo maila altuena duen gaia desagertzea. Orduan, lortu behar dut hemen azpian zazpi x berlau, bai? Orduan, begiratzen dut nire zatitzailean daukadan mailarik altuena dela x. Beraz, x biderkatuta nola lortzen dut zazpi x berlau? Biderkatu beharko nuke zazpi x ber irugatik bider x eginda, ematen didalako zazpi x berlau, bai? Bale, eta gero, kenketa egin behar dudanez, zazpi x berriru bider x da zazpi x berlau, baina kenketa egin behar dudanez ikurra aldatzen diot gero batuketa egiteko. Orduan, zazpi x berriru bider x, zazpi x berlau, ikurra aldatuta, minus zazpi x berlau, bai? Eta biderkatu behar dut ere, beste zatitzailearen beste zenbakiarekin, zazpi x berriru bider minus iru, minus zazpi x berriru. Beste aldera, ikurra aldatuta, zazpi x berriru bider minus iru, minus hogeta bat x berriru. Beste aldera ekarrita, hogeta bat x berriru, bai? Bale. Orain batuketa egiten dut, eta esan bezala, mailarik altuena daukan gaia desagertzen zait, bai? Zazpi x berlauken desagertzen da, eta minus amaika x berriru gehi hogeta bat x berriru, amar x berriru. Bale. Jarraitzeko, jaisten dut urrengoa, kasu honetan, ez daukate zer. Bale. Hola segaratzen da orduan. Amar x berriru, zati polinomio hau, topatu behar dut zenbaki bat, polinomio honen zatitzailearen mailarik altuenarekin biderkatuta, kasu honetan x-ekin biderkatuta, ematen didana amar x berriru. Hauze izango litzateke amar x berbi, bai? Orduan, amar x berbi bider x, amar x berriru. Gero kenketa egin behar duanez, hemen ikurra aldatuta ekartzen dut, minus amar x berriru. Bale, biderkatu behar dut ere, amar x berbi bider minus iru. Amar x berbi bider minus iru, minus hogeta amar x berbi barkatu. Eta bestaldere ekarrita, positibo, plus hogeta amar x berbi. Bale, orain batuketa egiten dut, mailarik altuena berriro desagertzen zait, eta geratzen zait, hogeta amar x berbi. Bale, geisten dut urrengoa, minus larogeta malau x. Berdin, topatu behar dut zenbaki bat, x-ekin biderkatuz, ematen didana, hogeta amar x berbi. Zenbaki hori, hogeta amar x da, bai? Orduan, hogeta amar x bider x, hogeta amar x berbi. Beste aldera ekartzerakoan ikurra aldatuta, minus hogeta amar x berbi. Bale, biderkatzen dut ere, hogeta amar x bider minus iru. Hogeta amar x bider minus iru, minus larogeta amar x. Beste aldera ekarrita, plus larogeta amar x. Eta batuketa egiten dut. Eta desagertzen zait x berbi, orduan geratzen zait, lau x. Geisten dut urrengo gaia, zazpia. Bai? Berriz, zenbaki bat, x-ekin biderkatuta, ematen didana minus lau x. Kasu honetan, minus lau izango litzateke. Minus lau bider x, minus lau x delako. Eta beste aldera, ikurraldatuta ekarriko dut, plus lau x. Biderkatza dut ere, minus lau, bider minus iru. Plus amabi, beste aldera ekarrita, minus amabi. Eta egiten dut batuketa. Bale? Eta, ja, helduko nintzateke, ondarrera, bai, kasu honetan, ondarra, minus bost. Beraz, genukan px polinomio bat, qx zatitzailea, bai, eukiko dugu ere, zatidura dituko dioguna zx, eta ondarra, bai, hx. Beraz, edozin zatiketan bezala, zer egiaztatzen da? Beti, px polinomio hau dela, bai, hauze dela, qx, bai, zatitzailea,
bider zatidura, bider zx, gehi ondarra, bai? Beti betetzen da edozein zatiketetan, ez? Zatitu duguna beti izango da zatitzailea bider zatidura, gehi soberan geratu zaiguna, bai? Eta dago egoera berezi bat ondarra 0 denean, bai, kasu honetan ondarra 0 badaz esan nahi du, zatiketa zehatza dela, beraz px zatigarria dela qx-ekin, bai, eta kasu honetan berdintza geratuko litzateke, px beti izango litzateke zatitzailea bider zatidura, bai? Bueno, hauze dena, lasai, ariketan bidartez, klasean errepasatuko dugu.